Etxeratek ez dio sekula ez
izan den bere minarekiko ere. Zentzu horretan, denok arduraz jokatzeko deia egiten dugu senideok ere. Sententzia hau, giza eskubide guztien aldeko aurrera pauso izan dadin, lurraketen amaierara eurituko gaituen pauso bat gehiago. Ezin aztu, dezakegulako eskubideen aurraketak baimentzen dituzten salbuespeneko neurri gehiago daudela indarrean oraindik ere. Gaur bertan, milaka euskal herritarrak milaka kilometroetako bidaiak abiatuko ditugu. Gure bizitza arriskuan jarri. Gure senide eta lagunak minutu gutxi batzuez ikusi ahal izateko. Bada garaia denok eskubideen aldeko hautuan gure burua kokatzeko. Denok desiratzen dugu bake justu eta iraunkor horretara hurbiltzeko. Azken batean, datozen belaunaldei jendarte bidezkoago eta libreago bat eskaintzeko. Etxeraten horren aldeko apustua egiten dugu. Horren alde lanean jarraituko dugu eta deia luzatzen diegu eragile politiko, sozial, sindikal eta norbanako guztiei eskubide urraketa guztien aurrean bat eginda lan egiteko. Para terminar, el pleno de la Audiencia Nacional Española ha declinado la puesta en libertad del preso guerrillero Juan Manuel Pili, cuya salida de prisión se ha producido esta tarde, y ha trazado hasta el 8 de noviembre la decisión sobre José Pernaga. A partir de esa fecha, el pleno del Tribunal Especial se reunirá cada viernes para resolver los recursos contra la doctrina 197/2006, invalidada por el Tribunal de Estrasburgo. Oaz garrantzitsu bat, senideentzako. El próximo día, 30 de octubre, el miércoles de la semana que viene, se cita a las 6:30 de la tarde en el Kulturetxe de Oquendo en Gros a todos los familiares y amigos de presos presas vascas de Donosti a una bilera de Eskualde en vista a nuestra próxima Asamblea Nacional. Mila esker, elkarretaratzera etorri zareten guztioi. Euskal presa dureslari, errefusiatu eta deportatua, etxera.